Asteburuan udaberriko jaien loraldia izango dugu. Laudion eta Murrio danborradak izango ditugu. Eta Aiaran San Prudentzio jaiak ospatuko dira. Baina ez hori bakarrik, Amurrioko San Jose auzoan jaiak ospatuko ditugu larunbatetik maiatzaren batera arte. Alepuzka honetan, Aiarako, San Joseko, Gardeako eta Otsomaioetako jaien inguruko info guztia duzue. Baina ez ditugu soilik jaiak izango asteburu on, gauza askoz gehiago ere baditugu. Zeintzuk? San Prudentzio bola txapelketa, etorkizunaren 3x3 torneoa, hokei festa, Mendiko Lagunakeko irteera Tologorrira, edota Angel Egaña mendibile eusko gudariari herri omenaldia Arrankudiaga Zoion. Gozatu asteburu luze honetaz eta gogoratu, agenda deialdi guztiak aiaraldea.eusen dituzuela. Gora San Prudentzio!